ateratzeko. Orduan, zuhaitzak landatzen dira, azkar hasten diren zuhaitz batzu, gainera bat da Australiatik ekarritakoa, eukaliptua, eta bestea estatu batuetatik, pinu beltza. Orduan, bi zuhaitz horiek asko hasten direnez, azkar hasten direnez, landatzen dira gure inguruko mendietan, egura ateratzeko. Ibai basoaren ibai ertzetan, hasten diren landareak, zuhaitzak eta babestuta daude. Ezin dira moztu. Hor ezin dira landatu eukaliptuak edo pinuak, ez. Bakarrik konservatu behar da, ibai ertzetan hasten diren zuhaitzak, landare, bale? Eta gu gatoz, landaretza hori zelakoa den. Pinaburua katagorrian jan du. Dinosaurioak desagertu aurretik, beraien garaian, bizi ziren, gure planetan zeuden landareak ez ziren gaur egungo bezalako. Ziren lorerik gabeko landareak batez ere. Hau da, gimnospermak eta iratxeak. Iratxeak orduan ziren, ikusten duzu zelako tamanezkoak dute. Orduan ziren, zuhaitza bezain altuak, erraldoiak. Eta lorerik gabeko landarea zirenez, ugaltzeko, hasteko, hemen ikusten dituzuen puntu laranja horien bitartez, zabaltzen ziren. Hauek dira espora. Ez dira haziak. Dira beraien haziak bezatuenez, garai hartako animali gehienak eta landareak ere desagertu ziren. Eta geroztik, hasi ziren landare berriak agertzen, gelditu ziren animaliengatik edo egon zen evoluzio bat, eta orduan hasi ziren animali eta landare berriak agertzen gure planetan. Eta landare berriak ziren loreak zituzten landareak. Bale? Hauek lagur zatira dira. Ugaltzeko baduten beraien sistemak, eta dira desberdinak, baina balio dute ugaltzeko eta gehiago izateko eta berriak hazteko. Eta hauek dira, espora dira, iratxea duten modua, berriak jaiotzeko. Hola egiten badegu, eta gero zabaldu, berriak azalduko. Arkitu behar dut ez eta hau zerra? Hau berez, Trampa de oso! hau berez da, ikusten dezue zuhaitzaren enboratik gora, azten da, hola, bueltaka, azten dagoela liana bat. Hau berez, hau bizirik dago, Hau da, hiltza. Zer da hori? Oso ondo. 3 landare mota desberdin, bale? Bat dago, hau, goroldioa, bai? Eta beste bat da, hau, likena, bai? Eta bestea da, hau. Eta hau da, onjo bat. Bai, goroldioa da musgo. Hau da likena. Eta hau da, onjo bat. 3 landare mota desberdin dira, bai? Baina, badakizu zen motako landarea dira? Lorerik gabekoak. Ez dute azirik. Eta daude perrutxiko eta jausten dira. Zer da osko hau daukan? Etxoi, Hau kastainaren azala da. Eta bintxaitzen du asko. Gertatzen da, egun hauetan errepidetan, zuhaitzak jauzi dira. Eta basoetan ere gauza bera gertatzen da. Noizbenka, ize bolada handiekin, adarrak jausten dira, lurrera erortzen dira, eta lurrian gelditzen dira denbor horren gainean, gero agertzen dira olako landare hauek. Eta nola jausten dira? Nola jauzi? Edo bestela,
landareak dakizuenez, Eta izaki bizunak dira, ezta? Eta izaki bizunak izanik, biziziko badute. Orduan, hasten dira, jaiotzen dira, hasten dira, eta hiltzen direnean, dutenen borra lurrian gelditzen da. Ibaiaren ondoa landare asko daude, adibidez, altza. Gu hosto asko hartzen ditu. Ikusi. Landareak horrelako esaten dira, bai. Hauek zertan nahi dira hemen? Eroritako enbor zati honetaz elikatzen. Desegingo dute eta ongarri bihurtuko dute, lurra bihurtuko da. Zer? Ondartzan egon daitezke, ondartzan egon daitezken landarea dira... Hau da plataneroren frutu bat. Hau da plataneroren frutua eta hostoa. Milaka inurri izango dira. Inurri bat jaten du pinaburua? Nor jaten du pinaburua? Nor jan dezake, a ber? Raton. Basoa hau da. Eta erreka gaude. Bale. Bat. Bale. Eta norenaren ermatu behar dezuen, bale? Mingaña burua. Reno. Ciervo. Ore. Oreña. En. Min. Mingarra. Hori da bere izena. Jartzen ezagutzen zuten Hau, oreñaren mingaña da. Hau zer da? Basoaren ekosisteman daude. Maria Josep. landara hau bakarrik ikusi aldegu ibai ertzetan edo ibaitik gertu. Mendietan ez dauzkitzen, bale? Hau da karetz, behitu da, karetz pendula. Bai. Non daude kastaina? Cuidado. Polita. Hilda. Bai, baina hemen. Hemen. Aizu, ¿cómo que hemen? Hau da kakalardo bat, berez, behitu, hor ikuste zaizkio egoak. Egoak azpian ditu. Bai. Miti. Bai, beste bat. Irati. Hau da, arkanbelearen, kakalardo mota bat, azten dana, bizi dala. Honen ja bota ditu, baina hor, pinaburu horren barruan, pinuen pinaburuekin gertatzen den bezala, hor barruan hasiak ditu. Eta lehen ikusi ditugun txori txiki horiek, buztan luzeak eta bestelako txori asko, hauen hasiak jaten ditu. Jaten dute hori. Ez. Dago berde, baina lehortzen danean, ez, barrukoa da kotoia bezala. Edu ikusi. Hau gorostia da. Eta hau berestoak dira. Hau da garroa eta asko daude.